Arratsaldeon, eta ongi etorri beste egun batez 46. Fermile Izaola etnografia jardunaldi hauetara. Eskerrik asko gaur ere ona bertaratzea erabaki duzuen guztioi, eta besterik gabe gaurko hitzaldiari eta hizlariei harrera egingo diet. Gaurko hitzaldiak zaindu, elikatu eta berotu gaztainondoaren kulturak Euskal Herrian izandako garrantzia du izenburu. Eta hain zuzen ere, Euskaldunon ezinbesteko bidelagun izan den Zuhaitzontaz arituko dira gaurkoan, Aintzane Kortajarena, antropologoa, eta gurekin departamentuan praktiketan aritutakoa, eta Kaitz Sarasola, basogintza eta nekazaritza ingeniaria. Izan ere, Zuhaitz honek, gaztainondoak, kultura oso bat sortu du, gure gizartean. Gaztainabien kudeaketatik hasi, eta gaztainaren bilketa, kontsumora eta kontserbazioa ere bai. Hala ere, azken mendetan izan diren elikadura aldaketa, gaitz desberdinen agerpena eta gizarte egituraren aldaketa beraren ondorioz, kultura honek nabarmen behera egin du, dakigunez. Horren adibide izan liteke, gaur egungo gure dietan gaztainondoak duen presentzia urria, ezta? Iaia estazionala izatera pasatu baita. Akaitzek eta Aintzanek Barandiaran beka eskuratu zuten 2023an, hain zuzen ere, gaztainondoaren etnografia bat Tolosaldean proiektuarekin. Eta ikerketa honetatik abiatuta beraz, gaurkoan, gaur egun Euskal Herrian mantentzen diren kultura honen arrastuen inguruan arituko dira. Hitzaldiaren ostean, galdera tarte bat izango dugu, zuek ikusleok zalantzaren bat baduzue argitu ahal izateko, eta bera Aintzane eta Kaitz, eskerrik asko zuek ere gure gonbidapena onartu izanagatik, eta zuena deitza. Aurrera. Mi esker zuei. Bueno, Maite, jazta, dena esan duzu. Maitek aurkezpen oso nahi digu, hasi guk gutxi daukegu aurkezpenen gauz gehiago esateko. Bekara aurkezteko arrazoietako bat, behintzat izan zala ikuste genula gaztainondoak, gu gaztainondoaz ditzeke dugu kultura bezala, eta gero horren barrunen ulertze dugu gaztaina eta haren kontsumoa. Eta ikuste genuen garrantzia handia ukizula, gaur egun aztarna batzuk gelditze ziela, eta horrexegatik iruditu zitzaigun oso gai politia zala, gure aldetik ikertzeko, eta gero gaina Barandiaran bezalako beka batera aurkezteko aukera eukita, ezin hobea zala beka horta aprobetxatzea. Eta hortik abiatuta pixkat hasi ginen gaztainondoan ikerketa pixkat seriogo hartzen eta hau lortu dugu. Eta hemen aurkeztuko izu pixkat gutxi gara bera. Gauza hondik esaten hasi aurretikan, lehenengo helburuk aurkeztuko izkizau. Helburu gabe ez da holanik, helburu gabe ez da ezer. Eta, lehenengo esatea, gure helburuk nahiko divulgatibok diala. Hau da, ez dute kutsu igual beste lan batzutan, igual kutsu edo sesgo akademiko goa edukitzeu, gure helburua azkenen zan bilketa bat itea, eta horren ondorioz, analisi bat, o lanketa bat inalizatea. Baina, hau kontu neukitzen, hauek dia guk ezarri genitun helburuk, alde batetik hauek oso laburki jarrita daude, baina, gaztainondoaren garrantzia ikertzea Tolosaldean, guk baitzen deula gaztainondoaren kulturaz, baitzen dugu Euskal Herri mailan hainbat gauzetan, baina bai gure lana kokatu genula Tolosaldean eskualden, azkenen lana kokatuta asko zerrixago iteialako, eta, gehiago sakonduko ez pixka berandu xo, baina, guk ikusten genuna zan, zeudela arrastotxok, gaztainondoak gure ingurun eukizun garrantzian ingurukok, eta horrek azkenen piztu zigun interes bat, eta nahi genuna izan hoi hartu, jaso eta eduki. Gero bigarrengo helburu bezala planteatu genuen kultura honekin lotutako ekintzak jarduerak biltzea, azkenen esan duen bezala, guk gaztainondoan kultura bezala ulertze deuna oso zabala da, hasten dalako arbolan zaintzatiken
kontsumora, kontserbaziotik pasata, eta hone guztiak hainbeste urtetan sortutako emozionalitate, kultura, sinesmen eta antzeko jarduera guztioitara. Gero baita, gulanen hasi ginanen, o lana plantatzen hasi zanen, jaso genitun, edo gure ingurun, edo itzen genuen pertsonakin, eta hola, pixka bat jasotze genuen mezua zen, gaztainondoren kultura pixka bat jailda zehola, edo etzehola, eta gu pixka buru gogorrak izan ginen horrekin, esango nuke. Eta gure ustez, o gutxinez guk gaztainondoren kultura ulertze genuen modua, etzeon erabatilda. Bai zehola galera prozesu potente baten, eta azkenen etzian, edo ez diaen beste nola ditu, elementu edo gauzak ehatzen, baina gauzak bat zeudela. Eta hor du nahi genitun, hoi etnografiatu, gauzak bildu, eta biltzezunen, albalima da, analisi bat, olanketatxo batina. Garrantzitsu ikuste genuen, eta argi geneuken hasieratik gure atxonamonek, Tolosaldean bintzat, gure atxonamonen generazioan eta aurreko generazioak bizi izan zuen gaztainondoaren kultura hoi guk berdinez genula jaso, oso argi geneuken aldaketa prozesu bat eta galera prozesu bat, transmisioan puskaketa bat eman zala, baina bai ikuste genituen elementu batzuk garaia hartako kultura hortatik jaso diteunak, guaindiken, eta iruditzen zitzaigun galera prozesu horren analisi bat itea beharrezkoa zala. Gero hurrengoa, pixkat leno aipatu duten bezala, kultura honekin lotutako diskurtso, emozionalitate eta iritziak jasotzea izan zen. Garrantzitsua zalako gutzako, elkarrezketak ingenizkiren adinez berdinetako jendeai, gaztainak eta gaztainondoak behaiengan sortzezun iritzioi edo emozioi biltzea. Azkenen kultura baten barne da, kultura oso gauza baladan arren, norbanakoen esperientziak garrantzitsuak iritzen zitzaizkigulako. Eta azkenik, galera prozesu baten sartuta erabat zehola kontu neukitzen, alare ikuste genuen, gure Euskal Herri mailan bazeudela proiektutxok kultura honen alde itezutenak modu batea edo bestea. Igual bai arlo kultural edo folklore arlo batetikan, beste batzuk arlo agronomiko batetikan, arbolakin lotuta bere baitan, bazeudela proiektutxo batzuk horrekin lotuta, eta nahi izan genitun, eta aztertu diteu, pixkat ezagutu diteu, eta orduan nahi genuen aztertu bere etorkizuna, ea bazeon etorkizunik edo ez. Zergatia pixkat maiteko oso ondo esan du, guke pixkat azaldu dugu, behar batetik abitu zan hau dena, eta gero gaine oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun, eta klabea zala, adibidez, beka lortzeko garaien interdisciplinadea, ez da? Intzanek letratatik edo bai giza zientziatatik dator eta antropologia ikasi dunez, ni beti esaten den metodologia adibidez oso ondo menperatzezun, eta nik olako lan bat iteko metodologia ni netorren ikasketatatik pixkat hasiera mentza zaila itezan. Orduan, bai aintzanen aldetik zion metodologia eta lana nola aurre eman, eta gero nire ikasketak eman dituzte gaur egun gotasunan, zuaitza eta frutan transformazioa eta zaintza hortan dien beste alor espezifiko batzuk ulertzeko almena. Karo, zegukik ikusten genitu nahi etnografia aldetikan lantxo batzuk, edo igual lotuta zeudenak arbola batzukin, edo landare batzukin eta hola, eta kaitzek esatezun, honi ze falta zaio, honi oso ondo dago, baina bere muga dauzka. Eta alderantziz, berak bere disiplinatan da ikusten zituen gauza batzuk, zagin oso ondo nola deitu, baina teknikogiak zian. Azkenen guk esate duen gaztainondoan kultura eta zitze egin deula, eta lehen esan duten bezala, gaztainondoan kultura gutzako da, atxona batek gaztain bat ere itezun momentutiken, gu ospatzen gaudenet. Gu ospatzen nahi bitarte eta tarten pasatzen da gaztain moztea, txertatzea, kontsumoa, dena. Eta hori dena barne biltzeko iruditzen zitzaigun oso garrantzitsua zela bi disiplinak ondo elkartzea. Bai, egia esan nahiko lan potoloa edo zabala geratu zaigu, bere mugakin noski, baina bueno. Konstientegea, adibidez,
gu nola ez zion Euskal Herri mailan eta bueno, gu Tolosaldean zentratu garen arren, gaztainondoari lotutako inungo lanik alor asko hartzen saiatu gehala, iruditzen zitzaigolako oinarrizko lan bat inbeharra zeola, eta gero askotan ikusita gure atal bakoitza, pues esateko, jo, hemendik bakarrik lan oso bat ateako litzeke. Orduan, hemendik animatzen zaituzteko. Egunen baten lan nahi baldu gai honekin, zer lanina bada hola. Karo, eta hasieran esaten nuna gero de baita, guk zentratu, batez gure eskualden zentratu geha, eta landa lana, edo, bueno, jendea elkarrizketatu eta bar, gure eskualdeko jendea indio batez ere, ze azkenen lan bat kokatu behar da. Lan bat kokatu gabe, gaina urte bete euki genula, aldu desfasatu toki guztitatikan. Baina, gure helburua zen, erabat, Euskal Herriko argazki bat, hau antzekotasunak bilatzea, eta bar. Bueno, eta ja lanakin hasteko, lana benetan aurkezten hasteko, ikiston pila igalen roietzen honekin. Pixka bat aipatzea oso gainetikan nola indun lana, eta lana indeu bat ez bueno, hasiera baten hasi ginen artxiboko lanakin, pixkat iturri historiko ibeira, altzan modu, ze historialarik ez geha, baina bueno, pixkat historikoki ze garrantzia ikusizun ikusteko, gero baita niteu behaketa batzuk, bai gure kabuz espaziai dagokionez, pixkat ze jendeak nola reakzionatzezun igual gai hontaz hitzeitekon, edo inkluso gaztainadi batzutan, gero behaketa batzuk parte hartzaiek ospakizunetan, eta olako entornotan gaztainak edo gaztainondak presentziazunetan, hori gero aurreago zentzua ikusiko jozue, baina inaiz derrepente, hola, baina bueno. Eta gero elkarrizketak, funtsieskoak elkarrizketak izan dira, eta mota ezberdinetako elkarrizketak enditeu. Belaunaldi ezberdinetako jendeai, profil ezberdinetako jendeai, hasieran ingen dituen elkarrizketatxo batzuk pixka testu inguratzeko, holaxe, jungea pixka bat gure prozesun ikasten. Eskualdean pixkat argitzen aldea, garrantzitsua ikuste genuen urtebeteko epen eskualde oso, Euskal Herri mailako edo Gipuzkoa mailako lan bat ezin zalain, aukeratu genuen Tolosaldea, biok Tolosaldeak gehalako, iritzu ziren orduan, lan handi bat indazeola jende ezautzen genolako, kontakto lortzeko, gero enteatu ginen gaina, Gipuzkoa mailan gaztainondo azalera gehien dauken eskualdea Tolosaldea dela, eta beste arrazoi bat zion, oain aztu intzaitena. Bai, ondo eta zitzaizkigun gauzak. Egia esan ondo, osea, zorte auki genuen. Bale, eta hain ja sartuko gea interesgarria danen. Oain pixka bat testu inguratu dugu nola funtzionatu genuen guk laun hau nahi ginen bitarten. Baina, bueno, aipatzea azkenen lan hau duela bihurten genula, eta gude baita duela bihurtetatik gaur egun arte de gauza batzuk ikasten jungea, orduan, eta beste gauza batzuk... Ikerketa entregatu behar izan genuen arren, ikerketa ez da bukatu. Bale, hasteko pixkat galdera hau botatze dugu. Zer da gaztainondoa? Zer dakigu gaztainondoaz? Arbola bada, bueno, batzuk igual ez daki ez da arbola badala, auskalo, jendeak igual gaztaina ez daute baino ez gaztainondoa, bueno, bakizu, gaur egun pixka bat da, jendea elikagaien jatorria eta pixkat galduta biziana, baina, bueno. Ondo esan deten bezala arbola bada, da kastanea generokoa, okerrez banabiltz. Genero hortako ez da arbola bakarra, osea, bere generoko arbola mota ezberdin gehiago daude, baina bai da Europako bakarra. Europako kastanea sativa da Europako jatorrizko kastanea generoko arbola. Gero historikoki beste gaztainondo mota batzuk ekarri izan dira, baina bueno, gero aipatuko dugu berriz. Eta hoxe, bueno, daude bere jatorriaren inguruko ze asko, mito asko edo ze asko, nahi barkago, ez du lekin nabil. Bai, ez da bai da asko daude, askotan elkarrizketak itxego garaien kontuatu geha netzako edo bai gutzako adibidez mito bat baina intzanek esplikatuko duna oso hausita egon beharko lukena eta zientzia munduan erabat hausita dauna gizartean oso zabalduta zeola eta da adibidez gaztainondoaren mitoa. Hau entzun izan bali badituzu beste leku batzutan 1000 aldiz errepikatzen duen goz bada. Gaztainondoa ez zuten erromatarrek ekarri, erromatarrek ez zuten ez errin, erromatarrekin zuten teknika... Baina esplikatuko toi. Bueno, gaztainondok, gaztaina ditan eoteia, ez dautzeite normalen gaur egun, egia da, oain gaur egun mendiabali mazoaz, pinudin azpitan eta gaztainondo eta aurkitza euzkazula, baina normalen oso gaztek izateia.
Normalen formazioetan egotea individualki aurkitzea oso zaila da, azkenen gero esplikatuko duen bezala, behaien ustiak eta sistemagatik edo zituzten helburuen ondorioz, eta guri lanen zehar asko erabili dugun hitza da agroekosistemana. Zer azkenen da ekosistema natural bat edo nolabait deitzearen, baina erabat kultura bat eukiduna, no? Osea, gizakiaren eskua bertan ondana eta gizakiaren lanketa bat ondana. Gero, oain, akaitzeko ondo esan duen bezala, mito handi bat da mundu honen eta kultura honen ingurun Gaztainondok ekarri zituztela erromatarrak. Gukoi, egia da akaitzek nahiko argi zeukala asiratik, bastante zalantzan jartzezula asiratikan, eta gero gure dokumentazio lanakin eta hola, azkenen guk ziurtatu deu, ez hori mito badala, azkenen badaudelako azterketa poliniko batzuk, eta azterketa poliniko bat da, indusketa arkeologikotan eta aitean bezala lurreko kapak hartu, bertan daun polena aztertzeue, eta esatu, hau Gaztainondoa da edo ez. Eta badaude, holako azterketa polinikok, esateuenak, azkeneko glaziazion, okerrez banao, peninsula iberikoa izan zala nahiko oasis moduko bat, espezie askontzako eta espezie horietako bat Gaztainondoa zala. Hortaz, erromatarra baino dezentelenago arbola hau jamentzeon. Hau ikustea dago, hemen lehenengo mapan hor dago pixka bat nun zetokitan aurkitu izan dian polen kantitatea ondinak, odan alakoa. Eta lehenengo hau izango zen, Kristo aurreko lareun urte, lareun urte Kristo aurretik da lehenbiziko mapa. Gero bai dakiguna da, erromatarrak bai intzuela ekarri zuena izan zen arbola hoi ustiatzeko sistemak. Zertaz egia hitzeiten ustiak eta sistema bat eta zeigeanen? Pixka bat zelan itezian arbola horrekin. Ze praktikak ematezian arbola horrekin, zuk hoi ustiatzeko, hau da, zeozeatatzeko bertatikan. Eta erromatanak intzuena zen, behain imperiotikan praktika hauek zabaldu. Gaztainondoa zeon, behaiek jakintza hauek zituzten eta zabaltzen juntzian. Baino, esan behar da, ustiak eta Gaztainondok zabaldu zuen ustiatzeko sistema hoi ez dala, zesan dut, Gaztainondok zabaldu zuena, erromatarrak zabaldu zuen ustiak eta sistema hoi ez dala berez erromatarrana, baizik eta erromatarrak ikasi zuen grekotatikan, eta orokorren esan daiteke ikusten Mediterraneo isuri guzti alden bastante fuertea edo bastante indartsua izan dela Gaztainondoan kultura hau, protokultura, o dana dalakoa. Hoi alde batetikan. Mapak pixkat komentatu nahi baituzu, akaitz? Lehenengo izukoa esan deten bezala da, lareun urte Kristo aurretiken, hau da erromatarrak Euskal Herrira iritsi aurretiken, da ja polenan presentzia badago, horrek esan edu Gaztainondoak bazirela. Bigarrengoa da, erromatarrak pasa ondoren, Kristo ondorengo 570 urtekok, hor ja polen presentzia handiagoa da, baina benetan polen presentzia handina azaltzen da erdioaren bukaeran. Azkeneko mapa hori da 1980 eta hor ja argi ikusten da sistema hau nahiko zabalduta zeola. Adibidez, Alberto Santana historiadore egin itzen genunen, argi esatezun zabalkunde hau ziurrenik izan zala, erromatarren garaiko estatu sistema puskatu zanen, zerealaren ustiaketak, garia bat, zere garia eta hauek, ustiaketak behartzun estatu sistema bat. Eta hausi zanen estatu sistema hau, edo, txikitu zanen, eta erdiaroko gerrak eta zeudena, Gaztainondoaren garrantzia ondigua izan zala, azkenen Gaztainondoren ustiaketak ez daulako hainbesteko estatu baten beharra nola baita esateko. Karo, azkenen Gaztainondoaren ustiaketa modu familiarago baten, edo jendea behar dezu noski, baina ez dezu behar zehose gehiago, azkenen zerealakin eta hola, bai da, merkaturate gehiago, negozio gehiago eta zehon, eta dana alakoa. Eta gero aparte esatea, Gaztaina pobre ogila zala. Orduan erdiardon, denok ikasi dugu pixka bat erdiaroa,
batez bigarren zatia, bueno, hain historialarik igual moztu ite jazu, baina bigarren zatia nahiko iluna zala, bueno, erdiaroa komplexua izan zen. Eta bueno, orduan bertan nabarmentzea ez da harritzekoa, batez. Eta hoxe, eta gainea oso importantea erdiarokoakin lotuta, erabat lotuta dago Gaztainondoaren ustiaketakin lur komunalen auzia. Gaztainondok eta Gaztainadik orokorren lur komunaletan otezian. Lur komunalak definitzea dauzkagun nolabait esatearen herrinak zian lurrak, hola pixkat simple esplikatuta. Ta honek azkenen daka azalpen oso errex bat dala azkenen Gaztainadik espazio bat okupatzeue eta normalen familiak edo lurrak balin mazituzten, normalen bideratzen zituzten hortu aitea edo zerealak ereitea eta analakoa. Eta Gaztainadik lur komunaletan egon da, azkenen pixka bat pixua ikentze zuten, eta bueno. Bai, hor esplikatzea pixkat oso garrantzitsua izan zela, lurra komunalak zien arren, arbolak jabetzakoak zien, erabiltzezan metodoa izaten el suelo y el vuelo erderaz esaten dela lurra herrian izaten jarraitzezun, hau da, publikoa, eta arbola izatezan familiana edo etxe bati lotutakoa, eta arbola hoi bizi izan bitarten behintzat, etxe horrek zauken eskubidea arboloi ustiatzeko edo saltzeko askotan, adibidez, artxibotan ibili geanen da, Gaztainadin presentzia handina zeuden dokumentuk salmenta dokumentu ziren. Etxe bat saltzezan momentun, o basarri bat saltzezan momentun, esatezan con el castañar, con tantos castaños, askotan txertatuta o ez txertatuta zeuden espezifikatzen da dena, bueno, holako... Gaztainondoaren historiara bat lotuta dago lur komunalen kudeaketa eta historiakin. Ze Gaztainadi guzti lur komunaletan zeuden. Eta Gaztainadi baten, etxe askotako Gaztainondoken zitezketen. Orduan, espazioa mankomunak zian askotan ere baita. Eta horretik jarrin deuna da, aipu hau, Ignacia Bellana oso aproposa irtzeguna, igual da pixkatola politia eta dena, el castaño es emblema de lo comunal. Arraiga los terrenos vecinales de todas las comarcas de la península en las que se cría y cultiva desde tiempo inmemorial. Ola dago pixkat politia, baino... Oso ondo reflejatzen du Gaztainondoak eta ondozinek daukean harreman estu hori. Eta hau ez bakarrik Euskal Herrin, hau eman da... Penintsula guztian. Iberiar penintsula guztiko, Gaztainondok dauden espazio guztitan, Galizin, Portugalen esango nuke baietz, Kantauri xurin, erabat lur komunalen auzia eta Gaztainondoa, erabat lotuta daude. Hau aipatuta, guk lanan zehar identifikatu iteu hiru ustiaketa sistema nagusi. Ola azkar banamanan esplikatuko ditut, baina diala batetik tantaidiak, txaradiak eta Gaztainondo motzak. Lehenengo tantaidiak esplikatuko iteu, tantaidiak, zuek imaginatu Gaztainadi bat, Gaztainondon formazio bat, eta tantaidiak izango zian olako formazio bat, edo batzutan de baita kasu oso soltetan, izatezian arbola solte batzuk, izateziala arbola, nolabait, gaizki esan da, basati utzita azten, iteko handik, luzek, zabalak, eta geroiek batez hortikan itezan azan, egurratea eraikuntzarako. Bateze horta bideratzezan. Gero daude txaradik izango ziala arbola hauek gazte ipurditik mozteia eta ipurditikan atatzezkio txarapil bat. Adar pil bat goraka juteia noitakok. Eta hauek bateze erabiltzezian egurre baita, baina egurra gehiago amoldatu zitekena, gehiago landu zitekena, kupelak hileko, iteko saskike baita, eta hola. Piskat, behin aurkitu genuen kasualidadez olako Gaztainadi bat, eta argazkia bat atea genian. Ez da oso ondo ikusten, baina ikusten zuen piskat ze forma hartzeuen, no? Hola, izango bazan...
Gabonetako iaia arbola bat bezala, pinu bat bezala. Eta gero hurrengo ustiaketa sistema Gaztainondo motzena izango zen. Hau da, nik usteet, kompletona, ze azkenen hemendikan atatzen bai egurra, bai fruta. Eta da, ustiaketa sistema bakarra, nagusinetakoa, fruta de baita atatzi ditzaiona, batez de. Hemen azkenen itezan alzan, arbola azten utzi, momentu baten moztu, eta txertatu, variedade batekin, aldaera batekin, interesatu zitzaizun aldaera batekin, Gaztain mota klase batekin. Eta, gero, noiz behinka, azitzen zijoan ineran, komeni zaizunan arabera, jutezinan mozten, lepatzen. Eta hola, argazkitan ikuste dituzten formazio modukok sortzezian. Hau izan da nagusina, azkenen, zeatikan, hemendikan dena atatzezalako, atatzezalako janaria, eta atatzezalako hain beharrezkoa zen egurra de baita. Eta hau gailentzen da toki guztitan, hiru formazioak egon goztian orokorren, baina hau nagusitzen da Gaztainondo motzena, ze azkenen, esan dut, baina behar batetik abiatuta sortutako sistema badalako. Azkenen bestetan, formazio batzuk igual espezializatu gok dianak gauza konkretu batea, hemen eraikuntzarako biratuta eta hemen gehiago adar txikigo, 8 urteko izatezian askotan, baina pixka laneako balio zuen adarrak eta hemen hemen dibertsifikazio handigo bat dago, hemen dena aldezulako batea. Aipatu baita, Gaztainondo motzen kasun batzutan noteziala txaradi batzuk, ero zea batzuk, tantaidi batzuk, depende interesa eta depende zertako erari bat. Hoi ikusi deuna izan da, gure ingurun eta artxibotan behidatuta eta pertsona helduekin hitzein duen garaien, behaiek ezautzen zuten sistema normalen zala Gaztain motzana, baino bai goatzezien edo aipatu dute Gaztainaditan eotezala beti arbolan bat izatezana tantaia, eraikuntza da bideratua, edo txara bezala de baita, etxe batzutan saskikintzak indarra zeukelako. Esan behar da de baita, Gaztain motzatatik bai lortzea zeudela eraikuntzarako egurra eta zenbait kasutan zerbait saskikintzarako de baita. Esan behar da, ja sartu gala, kuriosidade honetan, saskikintzarako oso garrantzitsua zela, ipurditik ateatzen zaizkion altxumak edo zepak erabiltzea, eta ez txerton gainetik ateatzen zaizkion adarrak, beste gabe, askotan komentatu izan digutelako kuriosidade bezala. Berriz esango, baina hau zan zabalduna, hau ikus daiteke peninsula guztien, eta mendia jutezanen aurkitzaituzun Gaztainadi batez zarrai behidatzei honen formazio hau dituzte. Gainontzekok normalen Gaztainondo gaztek izateia, igual ja basatigo daudenak edo denbora gutxi dutenak. Eta nagusitzean hau izan danez gu formazio hauetan zentratu geha batez ere. Orduan oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun Gaztainondoan kultura azaldu deunez gulertzen deulako hazi ere iten dan momentutik, oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun ze prozesu, ze lanketa zeon Gaztainan lortzeko, ezta? Gaztainondoan zaintzak zeintzian. Orduan, bai saiatu gehala zentzu honetan eskualdeko helduenekin definitzen ustiaketa sistema hau, eta gero bai askotan utxuneak zeudenen edo artxibotan kasualidadez gauzak azaldu dienen komplementatzen. Orduan, hastezan lanketa guztia ereintzatik. Kuriosidade bezala, normalen aro modernoan guk aztertu iteun herritan behintzat oso ohikoa zen herri mintegi bat eotea, eta herri mintegi hortan udalak norbaitek aginduta, udalak aginduta norbaiti landaketak itezien landarea lortzeko eta gero landare horiek saldu itezien. Normalen guk ikusi deun landaketa gehienak normalen udal mintegitatik erositako landareakin itezien. Egia da, guguri helduek bai kontatu digutela hazi aukeratzeko arbol jakinak zeudela. Arbolak ezaugarri berezi batzuk euki behar zitula.
kurioso eritu zaigu, zetiken, bueno, askotan diskusio hori bai ondala alor zientifikon, guain dela 200 urtetako liburutan bai azaltzen dela diskusio hori hemendik hartu behar da, bestetik hartu da, eta herri jakintzan ematen du nahiko argiziola nolako arboletatik hartu behar zan. Gero normalen, 3 bat urte arte dotezala mintegin ikusi deu, eta kontatu digute, eta mendia landatzen zen. Ulertu behar deu, garaiontako mendia oso regulatutako gauza zala, legedi pila bat zeola, artxibotan daude paper pilak eta pilak mendiko gauzak, mendian ustiapena zehazten, eta adibidez, Gaztainondoan ustiaketa hontan oso garrantzitsua zen, Gaztainondoa landatze zen momentun babestea. Eta gaina ordenantza askotan ikuste zen babesteko jarraibidek ematen ziala. Nola babestu behartzen Gaztainondo bat, eta bai ez deula topatu Tolosaldeko artxibotan hau, baina beste artxibo batzutan Alvar Aragonek bildu dituen artxibotan da adibidez bai azaltzen dela asko dokumentun bertan jartzen duela. Ez balin badezu Gaztaina babestu behar, ez landatu. Directamente. Bueno, ondoren, normalen, guk ikusi duguna izan da, 20 bat urte etxoetezala arbola hazi arte, eta behin 20 bat urte etxoin da, eta beti artxibotan gaina oso kuriosoa da, oso ondo aipatzezan, si no da buena fruta, txertatu behar da. Si da buena fruta, ez da txertatzen. Eta arrazoia zan, txertaketa Gaztainondoana ikusten danez oso zaila zan, edo zailtasunak zituen eta arbola asko sekatze zian. Orduan, beti gomentatzen zana izatezan, 20 urtetan fruta ona ez bali madu ematen txertatzea. Eta Tolosako udaletxean adibidez ordenantza asko topatu diteu, pertsona bat kontratatzen zutenak, esateko jun Gaztaina dionta eta ikusi, aber arbol hauek Gaztainona ematen duten, o ez duten Gaztainona ematen, eta Gaztainona ez badute ematen, martxoko hilgoran txertatu. Eta martxoko hilgora dao dokumentatuta. Kuriosoa da ordenantza baten ilargia eta zitzeitea. Ondoren, garrantzitsua zen, ematea kimaketa prozesu bat, arbolak bere forma izan zezan, eta gero ja mugarraketa prozesu batea iristeko. Mugarraketa itezan, mugarraketa da lepaketa, adarrak moztea, helburua izatezan alde batetik, aintzan leheno esan duen bezala, materiala lortzeko, erabilera anitzeko materiala izatezan, baina beste aldetik de baita, arbolaren egitura mantentzeko aldan produktiboena. Ulertu behar deu, Gaztaina ditan normalen gomendion arabera, ordenantzatako gomendion arabera, 10 metrotik 10 metroa landatu behartziela Gaztainak, baino garai batzutan, ziurrenik Gaztain faltagatik, gomendio hauek jestezien 6 edo 7 metrotara. Orduan, hau oso leku gutxi da, hola nolabait ulertzeko arbolantzako, eta mugarraketak iten zian adar geoi, aldan txikina edo aldan justukoana mantentzeko eta kombinatzeko aldan hobetona materialan produzioa eta frutan produzioa. Eta pixkat mugarraketan asuntoakin, nik bai nahi nula aipamen txiki bat, zuek mendia jundakon, askotan olako arbola zarretan eta batzutan dazkate adar printzipalen edo hitza etzaitateatzen. Basen, tronko, noi da, tronko, zulok daukitze dituen, no? Eta zuk esatezu arbola zarra da, igual denboran poderio zintzaio, eta ez? Osea, dia basikamente jendeak itez ditun zulok bertan, behaiek hortik igual izateko. Eskaira moduko bat itez zuten arbolan bertan. Eta argazki bat justo daukau, baina pasaintzitza egun PowerPointen jartea, baina, osea, fijatu, jutezatenen mendia otala, fijatu olako arbola zarretan, ze askotan bai eukitzitu ze, nahiko zulo Aizkoak inindako intuitibokola. zulok die, hankak jartzeko, eta gora iotzeko pentsatu behar dugu. Eskaira moderno hauek, bai egon ziala, baina iotzea mendiaino lana da. Normalen, gero aintzaneko bilketan esplikatuko du, baina Gaztainondoi forma konkretu bat ematen zitzaien, bilketan Gaztainondon gaine hilo behartzarako. Normalen, Gaztainondo hortan ikusten balin bada, Gaztainondo horrek dauke oinarria dan enborra, eta gero bi adar bezala ateatzen dira. Eta hor pertsona hoi, daun leku horta hilotze zien agabatekin, gero haintzanek esplikatuko du, agabatekin eta agatuin behartzan, Gaztaina moztuin behartzan, morkotxak eta eroitzeko.
Adibidez, beste hauetan den nabari da, igual gutxixo, ze hemen altugo daude txertatuta eta mugarratuta, baino badukat espazio bat hor lan egiteko tartea emate izuna. Oain arte izan da pixka bat, arbolakin lotutako praktika kultural gu deitzen bezala, kulturalen deskribapen bat pixka bat. Bai, azkenen oain arte egiten nahi gana da deskribapen nolabait historiko bat. Baina hurrengo tarte baten sartuko gara eta hasiko gara gaztainataz. Gaztaina esan duten bezala, oinarrizko elikagaia izan da urte pilo batez. Gaztainak, gure, euskara ez, antepasado ez daiteatzen, gure, antepasado? Arbaso, hoi da. Gure arbasoen jaki printzipala izan da denbora pil batez, eta asko salbatu igu, eta bai baserriko jendea edo landa inguruko jendea, baina baita kalekumein nolabait esatearen, hogeigarren menden industrian lan itezuten familia pobre edo xume horrek de baita gaztaina jate zuten, eta gaztaina zan behaien, altzanen, behaien dietan parte, oso importantea izan da. Askotan igual, karo, da mendin daun zerbait, pixkat baserriakin igual gehi elotze duna, baina ez, gude baita nahi deurrek alkatu azkenen industria, kalekumeik zian horiek, de baita gaztain asko jandutela. Kuriosidade bezala, adibidez, Tolosako artxibon badaude dokumentu batzuk, alkateak bando bidez ateatako paper baten, nola gerra zibila hasi, golpea eman zan momentun, eta jendea ikustean ez gozea pasatzen ari zanez, ondo aipatzen du, nola zan beharrezkoa gaztain ondoak ustiatu, eta que los caseros traigan castaña a Tolosa, porque es de gran alivio y suplemento para los trabajadores, esatezun. Orduan, Tolosa bezalako hiri industrial o protoindustrial baten garai hartan, alkateak olako bando bat ateatzea gaztaina eskatuz ondoko herri, bere garrantzia adierazteko oso adierazgarria da. Eta, pixkat, azkartxo ibiltzearen, bai aipatzea, berez historikoki, garrantzia izan da, gaztaina izan da oso oinarrizko jaki bat, baino oso ia ez zaio garrantzirik eman. Duela berren urte, jendeak gaztaina ditzen garrantzia ematen, igual sagar bati ematea zeukan bezala. Oso liga ezberdinetan jokatze zuela esan daiteke. Goatzen ez perfectamente Alberto Santanakin juntatu ginean beak esatezula, altzo azpiko Gipuzkoa aipatzea lehenengo dokumentu marabilloso hor da, sagarra aipatzea eta gaztaina ez, eta gaztaina egongo zan, eta gara urtan jendeak gaztaina asko jangozun. Orduan, pixka bat, dualitate hoi, ez da, bazeon, jendeak pil bat konsumituko zuen, baina pixkat izkutun, ez da, horre ukidu bere bilakaera historikoa de baita. Ja, prozesu honetan sartzeko berriz, aipatzea, bilketa prozesua oso importantea zara, familia guztia juntatzezan gaztaina temporadan, familia guztia juntatzezan dagokion gaztaina dia, eta hor pasatzen zituen, hor pasatzen zuen denbora pila bat. Azkenen pausa bat bezala zan beste zere ginen arten, karo de baita mantendu inbertziala, baina, beharrezkoa zan eskulan pilo bat, azkenen gaztaina biltzeko, akaitzek esan duen bezala, alde batetik behar da jendea, arbolatan dauden gaztain horiek agatzeko, arbolatan dauden gaztaina lurrea eroitzeko, eta bitarten jendea lurren jasotzen. Esan behar da, sexu banaketa handia zeola lan hontan, normalaen emakumezkok lurren otezian jasotzen, pixkat makurtzen eta analakoa, umeke baita, eta gizonezkok arbolatan iota edo agakin gora bera, importantea irutzegu hau aipatzea, ze askotan olako lanetan, igual, aztuitez egun zerbait da. Gero, aipatzea, agatzea bakizue, agatzea da, makilo batekin, adarrai olaitea, botaz ezan, kasu honetan, morkotxea o gaztaina. Tipologia mota ezberdinak zeuden. Zeuden batzuk luzegok zianak lurretik bota alizateko, eta beste batzuk akaitzek ondesan duen bezala, gaztain ondoa hilo, eta hortik, gertugo zaudenez, motxeagok hortik bota alizateko. Gero beste, hau pixkat, ondare materiala idagokionez, beste instrumentu ezinbestekoa da hau, pantailan da hona, dela matxarda, hau justo gaina Fermin Leizaolan
kolekzioko matxarda bada. Nik praktikaldien unen arantzadien justo tokatu intzan, eta utzi zian argazki bat ateatzen, eta, bueno, hoxe, eta matxarda erabiltzezana, batez ez, erabiltzezan jasotzeko morkotxak eta gaztainak lurretikan. Eta gero jasotzezan saski baten, odan ahalakoa, gero muitu ahal izateko. Beste anekdota azkartxo bat bilketan ingurun. Aipatzea, gaztainan bilketa erabiltzezala ligote bako. Eta superkurioso egiten zaigu, azkenen zuek imaginatu, duela 100 urte, gizarte mailan beste balio batzuk, erlijioaren pixua de beste bat, eta espazio oso gutxi daude igual gizonezko eta emakumezkoen arteko harremanak modu informalego baten emateko, eta dana halakoa. Eta zuek pentsatu, gaztainadi baten, aipatu dugu, gaztainadi bat, familia askotako arbolak, familia guztia dijoa, gaztaina biltzea. Eta egunak pasatzen zituzten askotan. Eta, ez dakit oso ondo naiz gogatzen zeinek esan zuen, baina, Leitzeko gizon baten kontatu zigun adibidez, bere gurasok gaztaina biltzea junta, zeuken justu gaztainadi bat erritik oso urruti, orduan jute ziren egun batzuk pasatzearea, eta bi familik zeukean gaztainadi berdina konpartetze zuten, eta han ez auto omen ziren. Errin oso urruti bizi ziren, baina gaztainadia ondon zeonez, elkar hor ezautu ziren, azkenen beste elkarrezketatu batek esate zigun bezala, gaztainaditaino apaiza etzan aiatzen. Aukera hona zen, harremantzeko nola baita esatearen. Bale, gero kontserbazioa, arlo historikoa begira, kontserbazio metodo nagusia bakarra, biltzea da. Zu jaso dituzun morkotxoiek, ze gaztaina alea bea bakarrik jasotzezunen normalen egun horietako baten konsumitzeko izatezan. Kontserbatzeko eta hilabetek irauteko itezan azan morkotxa jaso, morkotxa bakizu ez zer dan, morkotxa kanpon daukan erizo gazteleraz, pintxatzen eta klabatzen gatxar horiek. Baina jasotzean morkotxakin eta nunbait biltzea, piletan, denak elkarrekin. Altzan batzutan ostokin edo garoakin tapatzezan, hobeto mantentzeko, humedade konkretu bat sortzezalako, hobeto nolait ondu eta mantentzeko. Bain da ona ezberdintasuna da, nun biltzezian morkotxa hauek. Aurkitu iteu, eta badakizkigu Euskal Herrin oson, batzuk etxen bertan biltzezintuztela, ganbaran edo etxeatarin pil batin hor, tapatu garoa, horbela odan alakoakin eta horreuki. Beste batzuk de baita bordatan, bordak aprobetxatzea gaztainak biltzeko bertan. Gero de baita daude kirikin hausik edo gaztaindegik eta eskortak ditzeena, dala hemen argazkin pixkat erdipurdi ikustean hoi, Euskal Herriko hainbat puntutan aurkitu jan formazio... Arrizko eraikuntza bat zudie. Ondare materiala azkenen da. Arrizko eraikuntza bat diala, korta bat, eskorta hitzak esaten bezala da, korta bat borobizko, borobila, piedra sekakin iteana, itezana. Eta bertan azkenen itezian azan morkotxak bildu, pilatu, erdin, eta hor pixkat kapak izezian, esan dakoa, horbelakin, garoakin, eta normalen eukitezuela ate bat, hortikan, ateatzeko garaien, arrastratzeko eta hortik ateatzeko. Hemen esan behar dana da, gure eskualde nolako eraikuntzaik ez deula ezautu, toponimia aldetik, Angel Calvo zan? Angel Calvok pasatako lan baten bidez, bai ikusi deula toponimo asko daudela eraikuntza hauei referentzia egiten diena, ez dakiz emazien, 30 edo 50 gora. Gero daude teoria batzuk esateuena de baita, olako eskortak edo kirikin hausik edo 1000 izten dauzka. Hainbat tokitan bai iteziala material organikoz, adarrez eta olako materialez. Baina horrek dakan alde txarra da ez dula irauten denboran. Usteldu iteala. Orduan, mantendu dianak arrizkok izan dira. Eta beste teoria badao, eta ja jarraitu itet, esaten duna arrizkok dauden espazio horiek izan diala arrazoi industrial bat eukiguelako atzen. Bertan jasotzezian gaztainak gero itezialako esportatu beste espazio batzuta. Beste espazio, beste herrialde, edo
estatuko beste Bartzelona eta dana alakota. Bai, kasu ezagunena adibidez Orozkokoa izango zen. Jarritu behar dut, denboraz larri biliko gehala azkenen. Vale, eta gero kontsumoa ibeira nagusitzeia bateze erreta eta egosita. Gaur egunde ezagunenak dira, erreta jatea gaztainak, danbolinen, mila invento daude gaztainak erretzeko, gaur egun laben nahi aldiain, eta holakok. Eta gero egosita. Egosita altzean egosi uretan eta esnetan, hoi da. Eta ardotan baten batek bai. Eta ardotan, bai. Eta gero hor daude gauza bastante kuriosok, lotuta pixkat, nola esate zuen, batzuk zarrai gehi gustatzen zaiela egosita eta gaztei erreta, eta hor behoteziala bastante liskar. Baina, bueno, hoi pixkat modu labur baten esplikatuta. Eta oain, alderdi historikoai alderdi historikoa alboratzen, pixkat galdetzea, bale. Eta gaur egun zer? Karo, hau oso politia da, duela 50 urte, duela 1 urtea guzti egitezan, oso ondo, baina gaur egun zer? Gaur egun, honen erdia, ez dakigu, ez teuiten, eta igual ez da interesatzen. Hemen, guk ikusi duguna da, ean dela oain hobeto garatuko dugu, baina, bueno, kriston transmisioetena, ez dago transmisioiko guztiana, gero, bueno, asko aldatu da gizartea, asko aldatu da gure kontsumo eredua, asko aldatu da gure elikadura, eta horrek eragin du, azkenen pobren jakia zan hau, pixka bat, alboratzea eta beste gauza batzuk, beste elikagai batzuk lekuak entzea. Eta orduan adibidez, ereintza gaur egun, zeinek ereiteu, gaztainean du bat. Normalen gaur egun, arbolak erositeiteu, ja, zuzenen. Inor oso jende gutxi aurkituko zu, arbola bat ereiten duna. Landatu? Bai, jendeak landatzeu, kurioso batzuk landatzeu, baina ez da arbola bat oso modan dauna, ez dakit sagar bat, ubare bat, kiwi bat izan daiteken bezala. Oain bai egia da, bere espazio bat hartzen nahi dela, baina ez da oso ohikoa. Txertatu, jendeak ez dakit zer dan txertatzea. Orokorren, eta ni duela urte batzuk berdin esan nahi dut. Eta aldaeran jakintza guztia galdu da. Bai. Osea, ez da, variedadek, bakizkigu igual sagarretan lanketa handia indalako, badaudela variedadek edo aldaera ugari, baina beste fruta batzutan mateu ez dela udarea bakarrik, dela gaztaina bakarrik, eta dan alako. Orduan horrek normalen ez da konstiente. Variedade batzu daudela, gauzak txertatu iteiala, eta orduan gaztain guztik exactamente igualak diala kontuatu geha, jendeak pentsatzeula. Eta mugarratu zero. Osea, ikuste dituzu nolako arbola erdik kolapsatzear daude pixuagatik, ez dialako mantendu. Eta hoxe, jendeak dakan pertzeptzioa gaztainataz da oso momentaneoa, oso estazionala, maite kondo esan duen bezala, mendia jutea eta jasotzeitu nahi duen lekutatik, eozein gazten jasotzeu, berdin dio arbola txertaka badan, txertatuta da hon, oso gutxi figatze gara hortan, guztai ez asko esatea, elkarrizketatu batek esantzula lurreai beira gaude eta ez arbolai, eta orduan lurren gaztaina alimadak bildu iteiteu, berdin du ze arbola dan. Eta irudi hau oso politia irutzea dugu, ze jartu prohibideko kastaina ez da medulasekoa, leonekoa, duela gutxi herrindia da, baina, bueno, han azkenen oso turistikoa danez, jendea de baita esatezun, gaztaina ondo, gaztaina temporada dan, guazen biltzea. Karo, jendea hortaz bizia, hor. Eta jendea juntezan, eta jasuit ez ditun. Bueno, toki askotan gertatzeala, baita beste fruta batzukin, baina... Bueno, bai, leheno aipatu duen bezala, gaztain motzak izan dien arren, ustiapen sistema nagusia, beste erabilera asko euki dituzte bai txaradik da baita antaidi, baina baita gaztain motz horiek zura, egurra eta fruta emateaz gain beste material eta beste gauza asko emate zituzten. Alde batetik horra ikusten dena, horbela, saskigintzarako materiala, zumitzak, oso apreziatua zan adibidez ikazkintzarako ikatz konkretu batzuk iteko, karobitan edo karelabetan de asko erabiltzezan egurra zan, erabilera asko bildu diteu, pixkat anekdotikok dienak igual batzu, baina, eta gero esan behar da baita erabilera guzti hauek, sendabela rana aztu zait, sendabela horrezela erabiltzezan ostoa eta lorea, adibidez, hau ez da garai bateko gauza bezala, gusaiatu gara baita gaur egungo erabiltzen, eta gaur egun baita batez ere
laboratorira begira, farmazian eta erabilera asko ditu, eta hola, kuriosidade bat botatzearen askotan entzuten da, gaztainan forotan da adibidez, baina gaztainan loreakin lortzen den sustantzia bat, ardotan adibidez, sulfito nordezkoa izan daitekena. Osa, honekin helarazten nahi genuen zen, funtzio ez, erabilera asko ditula gaur egun de aprobetxagarri diala. Osa, bere espazio bat eduki dezakela. Ezkenen, kanpoko gauzak ekartza iteula, hemengo gauzak sortu ditzazken gauzak iteko. Orduan, pixka batu izan lantzan jartzeko. Eta hemen sala hontan daun pertsona batek esan zigun bezala, gaztainan berreskurapena ezin du frutatik bakarrik jun. Orduan, oso garrantzitsua da arbolak ditun erabilera anitz guzti horiek biltzea eta ezagutzea etorkizuna izango badu nundik tira eukitzeko. Vale. Hau da atal potentena. Iruditzen zitzaigun oso garrantzitsua zela, leheno esan duen bezala etnografia atzea galera prozesu guzti hau. Guk hau ikuste dugu, zikloa jartze dugu, ziklo bat bezala ikuste genuen, azkenen zan etengabe errepikatzen zen zerbait. Behar bat zeukalako eta urte askotan mantenduan zerbait dalako, eta bain derrepente ez dago. Iruditzen zaigu, ez dakit hortik atzetik irakurtzen dezuen, baina oso persona heldu batek kontatu zigun da oso adierazgarria iruditzen zaigu esaten dulako, alde batetik beak etzula ezautu, personanek 80 urtetik gora zeuzken, eta gero beste esaldi batola guk bestek sortutako gaztainadi guztiatu bakarrikin genitun. Eta gero bukaeran gaztainak zaintzea jutzi eta hola bukatu due. Esaldi honetan pixkat gure sortu deun teoria edo guk ikusi deun denbora lerro guztioi oso ondo adierazten dela iruditzen zaigu, ze azkenen bai ikusi deula askotan gure atxonamonekin hasiera baten ikuste genuen kultura hoi bizi izan zutela ez zutela bizi azkenen. Bizi izan zutela oso, behaieke baita ja kultura hoi aiatu zitzaiela oso degradatutan, alabait esateko. Eta horren oso adierazgarri da adibidez, etnografo batek, Arindorron Sorok, ataunen bilduzun esaldia. Mende hasiera, 1910 uste bilduzula, eta zan, han esate omen zuten, gaztaine gauze oso haule da. Gaztinea. Eta horrek esan edo da, garai hortan ja gaztainan kontsumoa jetxita zeola. Gaztainan kontsumoa haunditu zan, 1930 aurrea Espaini mailan bizi izan zien, egoera latz guzti horien ondorioz berriz ere gaztainara bueltatu izan zen jendea, eta gure atxonamonekoi bizi izan zuten. Bizi izan zuten bere atxonamonek landatutako gaztain ondoen ustiaketa, baina ez zuten askotan ez autu ez txertaketa, ez mugarratzea bai gehiago, baina orduan behaieke baita hoi. Eta gaur egun ikusten deu, gure gurasok, gu gaztegea, baina... Transmisioa eten handigua egon dala. Etengabe eten da, eta ikusi dugu gure generazioko jendea de baita igual zehoz, epakila, baina ez da etzaiola garrantzia hondik ematen, ze ez da praktikan jartzen den zerbait. Informazioa baukea, baina ez praktika, arlo praktikoa erabat aztuta dukaula emateu. Gero, oso mingarri intzaigun gauz bat izan da, guk gaztaina gure kulturarekin bezala lotu izan deulako beti, elkarrizketa askotan gure adineko jendeak initzetxekon, Galizia eta Kataluniako kulturakin lehenago lotze zuten, Euskal Herriko kulturakin baino. Eta gero atalonekin bukatzeko, hau ja zehoze datu historiko bezala, gero gaztaina honda de baita gaitz konkretu batzuk ditu de baita ez duena lagundu, abandonu prozesu hontan ez duenak bate lagundu, gehiago nolabait sepultatu dute, nolabait, edo galera prozesua gehiago perpetuatu dute. Eta gero, esan dakoa, beste pinuk eta analakoa, pinuk landatzeak eta analakoa azkenen gaztainadi askokin bukatu guede baita. Momentun saldu zalako, igual rentablegoa izan zitekelako, gaztainadi bat mantentzea baino, eta, zenboraz larri biliko da, pixkat. Guain, garrantzitsua eritzuzik gadiun, esan deun bezala, gaur egun kultura ulertzen deun bezala pixkat lantzea de baita, eta orduan, pixkat ulertzeko, jako arrekondok esateun bezala, kultura kultibaretik omen dator, hau da lurra lantzetik, eta orduan, beti behin da berriz errepikatzen ari gara, gaztain ondoan ustiak eta urte luzez emandan ustiak eta honek sortu du sinesmen batzuk, emozionalitate bat, iritzi bat,
praktika ritual batzuk, eta saiatu gea hoi dena biltzen batez ere hiru generazioetako pertsonetan inditeun elkarrezketatan. Errealitatez berdinetan azken finen. Aipatzea atal hontan batez gaztainataz hitz eingo dela eta ez hainbeste gaztainondoataz. Gaztainondoa askoz, galera prozesua handigoa da arbolakin lotutako kulturakin, fruituakin baino. Hola azkar komentatuta denboraz nahiko larri gabiltzala. Gaztaina, zerekin lotzezue gaztaina zuek, pentsatu pixkat. Ezin da, igual aipatzea ezin dezue, baina gaztaina esateakon zerekin lotzezue. Normalen jendeak lotzen duna da hotzakin, neguakin, gabonak, pixkat jendeakin nauteakin, goxotasun horrekin. Eta gulanen bai ikertu deuna da, pixkat, harreman horiek nundi datozte, nundik atea ja. Osea, azkenen, kontatu ginean, gaztainak eroitzea urrin, azaro hasieran, irail bukaeran, baina gabonak nun daude hor. Gabonetako haindik, aurrekon irratsaio baten esan ziguen bezala, 40 piko egun gehatzea gabonatako. 42 esan ziguten, gaur 41. Ne, ikiarri iruditzen zait, orduan, lotura hori ez genuen oso zentzuzkoa ikusten ez da, eta hor azkenen lotura da pixka bat ordu aldaketakin eta hala, nola, jalenago iuntzeun, notza handigo kiten asteguen eta hala, jendea ja astezala horrekin lotzen, neguakin lotzen gaztaina eta orduan, de baita, pixkat gabonakin lotzea hortik dator. Gero, esan behar da de baita, mina hundia indula ator kantak. Baina beste kontua da ez diguna denbora ematen. Gero, interesate bat daizu etorri eta kontuatuko du. Hortik dator de baita, pixkat gaztaina saltzaileen irudi hau, ez da? Pixka bat, erabat elementu, irudi folklorizatu bat, gaztaina saltzailea, pixkat iskinetan, gaztainak saltzen, goxo, nola izan dago, kukurutxoetako bat erostezula bero, hotzakin, pixkatu hilantzen saiatu gea. Eta gero de baita, gu kontatu gea, gure eskualden gaztaina jate ikiarri pila iteiala. Osea, konstante ginen, herri batzutan, gaztaina jatek erabiltzen ziala modu batea edo bestea, zentralitate gehiago edo gutxi goztutela, baina bastante iteiala. Orduan, uste genuna, baina presentzia gehiago daukala hemen. Gero bai aipatzea gaztaina eta gaztainondoa erabat lotuta dagoela heriotzan kulturakin nola esatearren. Eta hau bi arrazoiengatik ikuste dugu batez, alde batetik hemen ezkerretan ikuste zuen argazkia da gaztainondo bat sekatu indana beha, baina gero ipurditik adarrak atatzea dizkiona. Azkenen gaztainondoa da arbola bat oso zaila hiltzen. Zu saiatzezeanen oso zaila hiltzen. Zer mozte bali mazu, atatzea izkio puja pila bat azpitikan, etengabe, emateu bizitzen saiatzen nahi dala, no? Iezkorra izango balitz bezala ez dala, baina, bueno. Eta ikusi dugu adibidez iezkortasunakin lotuta, jendeak iezkortasunakin lotzen dula. Eta gero bestetikan, gau beltza, harimen gaua Halloween famatu hau, erabat, osea, temporada momentu hortan da. Bai, hor fetxa klabe bezala esateko, urri bukaeran, 27, 28-tiken azaroan bi arteko festa ezberdin guztioetan, San Simon, San Judasetik hasita, harimen gaua, Santu Guztien eguna, harimen eguna. Ikusi deuna, azkenen jatezala gaztaina, orduan astezalako eta aprobetxatzen zalako ja hor zeona, eta gero bestetik gaur egungo gure eskualden behintzat, eta eskualetik kanpo de bakigu, olako ospakizunetan gaztainan elementua bereskuratzen nahi dela. Batzutan lehenengo plano baten, beste batzutan bigarren mailakon. Baina gaztaina hor daula. Gero beste gauza bada, erostiala gaztainak Extremaduratikan, Galizitikan, odana dalakoa. Baina ella beste meloi handi bada. Eta gero bukatzeko pixka eta talonekin, gu galdetu genuen gure burua, baina hau guztia ikertuta, kulturalki gaur egun, funtzio bat dauka kultura honek edo nola ikusteu jendeak. Eta bi funtzio identifikatu ditu nola baita esatearen. Bat, jendeak batez gure generazioko, pixka zarragok da, identifikatzen zuten elikagai bat, hau da, gaztaina da honen, jahotza dator, negua dator. Gaztaina da honen, agur udara, agur udazkena inkluso, negua dator, hotza dator, prestatzen egea. Orduan, pixka bat, elementu bat, transizio elementu bat bezala ikusi dugu. Eta bestetik,
argazkin pixkat ikus daiteke bezala, gaztaina jatek kohesio elementu bat bezala de baita. Osea, jendea elkartzeko momentu batzan gaztaina jatek, pixkat harreman horiek gehiago lantze zian iraganen, eta gaur egunde baita jendeak ikusteula jose ondo gaztaina jate bat ingo du familian, elkartu ingo gea, edo pixkat perspektiba hortatik behiratuta, ilusioa horrek piztezula. Eta gero ja bukatzeko oso garrantzitsua iruditzen egun lehenaldia o iragana oraina eta landu ondoren pixkat etorkizunik badun galdetzea de baita. Ontako bai saiatu gehala, Tolosalde mailan ez dugu ezautzen gaztainondoakin lotutako proiektuik, eta orduan bai saiatu gehala Euskal Herri mailako beste proiektu batzuk lantzen, bai arbolakin lotura zuzena dutenik edo bai frutuai irten bidez berdinak ematen dizkenik. Hemen elkarrezketatu genituen labur-labur esateko 5 pertsona, pertsoneitako bat iparralden makean dedikatzen da gaztainan transformazioak iztuen produktu pilei gehiu. Ikusteko de baita pixkat gaztainak fruta bezala erretata egositaz aparte beste gauz pila batetako balio dula, eta gero de baita ikusi genuen beste elementu bat izan zen, pixkat nahi gabe, baina topatu genuna izan zen, gaztain ondo bobon berreskurapena oso lotuta dijoala herri mugimenduakin. Claro, guki aztertu genitun 4 ekimen hauetan, 5 ekimen hauetan barkatu, mota askotako zian, batzuk zian eraldatuk sortzeko, gaztainatikan irinak, edo pastelak, talako gozak, beste batzuk era baldotuta zeuden arbolakin, variedade berreskuratzeakin, edo gaztain ondok simplemente berriz landatzeakin, eta pixkat gure paisaian parte izatea berriz. Eta kontuatu ginen hor aztertzen elkarrizketatan, etengabe atatzela herria, denak bolondresak dira, edo pixka bat oinarri noiz ere kohesioa, askotan apeian izeko proiektun adibidez, ikustezan kontzeju txiki bateko kohesioa nola berreskuratu zen edo landu zen gaztaina dizar baten berreskurapenarekin. Eta honekin lotuta, aipatzea oso importantea ikuste dola pixka bat herri ekimena, gaztain ondoren kulturan berreskurapen prozesun, izan merkatuai behira, izan arlo kulturalago baten herri ekimena ezinbestekoa dala. Eta konstiente gehala gaur egun kultura honek biztirauteko maila baten produktu bat bilakatu behar dela, merkatu non behar dela, baino horren oinarrin irutzeigu herria ezinbestekoa dela, ze esandakoa, gaztaina di askoa lur komunaletan daude, eta irutzeigu horren gestioa de baita nolabait herritik abiatutako edo herriko zenbait pertsonen proiektu batu izan daitekeela, o dana dalakoa. Esan behar da de baita, gaur egun Euskal Herri mailan daun guk ez dugu aztertu, ze iruditzen zitzegoen ja nahiko ezaguna dela gaztain ondoan inguruko mundu hontan behintzat, baina proiektu potentena Nafarroa mailakoa dela, gobernutiken lanena idiela, hemendik Gipuzkoa eta Bizkaia pila jartzeko, bada garaia, baina bai iruditzen zitzaigula oso garrantzitsua zala, guk aztertzen dituen proiektu horietan, beste motatako proiektuak lantzea, eta aintzanek esan du bezala, herriak dauken indarroi adieraztea, herriak eta herri jakintzak. Hoi da. Eta hoxe, eta bukatzeko bezala, ondorio komentatuko. Ondoriotan sartu horretikan. Ondoriotan sartu horretikan, bai aipatu nahiko nuke, ikusi zuen bezala, kasu gehienak tala, ikerketa gulurreratu Tolosaldean indeu. Baina, kontuatu geha, bazkenen ikerketa iten eginean egin de kanpoa jungea, kanpoko, Tolosaldekoa etzan jendeak indelkartu geha, eta guk aurkitu deuna ia dena, ia dena estrapolatzea, estrapolatu daiteke Euskal Herriko beste espazio batzuta. Leku bakoitza bere berezitasuna ditu. Denago gertatu zen zerbait, izan daiteke duela gutxiago gertatu zen zerbait, maila ezberdineta eta testuingurun egokituta. Adibidez, Nafarroko hainbat lekutan duela askoz gutxigo emandan galera prozesu bat izan da, Tolosaldeakin konparatuta. Hor badaude, lurraldean arabera, zonan arabera mailakatuta daude. Noiz, nola eta batzutan eragin fuertena ezaugarri batek udiko eta bestetan beste bat. Baten abandonuak, bestean gaitzak, baino prozesua oso antzekoa da. Eta bukatzeko, ondorio nagusi hauek de baita atera genitun, ikusiko zuen bezala bastante divulgatibo dia de ondoriok, ze oso lan zabala indeu eta gauza pila lan diteu.
lehenengo ondorio bezala, bueno, ikusi duguna da, garrantzia historikoa Gaztaindoren kultura daukana ukaezina dela, oso garrantzitsua izan dela, nahiz eta igual ez dan oso protagonista izan inoiz, horre onda, eta askotatik libratu gaitula, eta hori ikusi daitekela gure kulturaren alorrez behinetan espazio bat daukalako. Eta espazio bat bali mauka da, ehondalako, Oso bestigiala izan arren. daolako. Nahiz eta igual gaur egun elementu bestigial bezala konsideratu daiteken. Bigarren ondorioa bezala izango zen, kulturan ulerkera zabalago bat landu beharra daola. Guk saiatu gehan bezala gaztaina ulertzeko gaztaina ondo ulertu behar da. Eta iruditzen zaigu gizarte bezala ezinbesteko lana dela egin behar deuna elikagaiak nondi datozten lantzea eta ezagutzea. Gero, ondorio nagusina ikusi zen bezala etengabe aipatzen genuen zen, guk ikusi dugun arabera Gaztaindoren kulturan isla gaur egun badagola. Igual izan daiteke anekdotikoa ez, baina presentzia bat bada hor, eta jendeai gai atatzi dozunen, ilusioa ikuste zaio, ikusi deude baita funtzionalitate, igual konkretugoa balimadare edo oso txiki balimadare, bada hola. Eta bada hola nondik heldu eta komentatu dituen proiektu horietan hortik helduta abiatu jala de baita. Berreskurapen prozesu bat, dagoen gutxi hortatikan helduta abiatu dala. Gero oso garrantzitsua iruditzen zaigu olako lanketatan, lehen esan daude baita, baina iritzik, emozioak, pertsonan bizipena horiek biltzea eta importantzia ematea, azkenen kultura zabalago bat izan arren norbanakoek sortzen dutelako kultura deitzen zaion gauz zabalagoi. Eta pista asko ematizkigulako, ze izan dan, zer dan, oain, nik atzo komentatzen genuna, adibide bat dana da, amona batek komentatzen zigun, beha gaztain jatek ikiari guztai ez zaiola familinitea, baina beha gaztain ez du jaten. Beak ogila jateu. Hor pixkat gukin genuen interpretazioa zen, nazkatu intzan ja gaztaina jateaz, ogila gutxigo jatea zeukan, orduan, eukiko ditu bastante recuerdo politiak edo onak gaztainan ingurun, baina beha bazpari ogila jango, eta beste jantzatela gaztaina. Eta gero baita aurkitu geha, hau pixkat generazio zarragotai erreferentzia inez, jendeai gehiago kosta ez zaiona gai hontaz hitz egitea, edo zuzenen esaten zizuna, nei gaztaina ez gustatzen, eta ez dut jaten ja, eta pixka bat ja distantzia batetik. Eta beste batzuk, 80 urte ukiarren, urtero gaztaina jan nahi izaten dutenak, behaien umetan urritiken martxo arte egunero gaztainak afaldu ondoren. Errealitate oso ezberdina daude. Eta hori ateatzezu, hori. Elkarrizketa egiten zaben bitarten, hitz egiten zaben bitarten, nola hitz egiteuen, nola behidatzeuen, pixkat, testuinguruaren behaketa bat ditean. Gero hemen aipatzekoa da baita, leheno, itzein den sexu banaketan aldetiken, bai ikusi deula emakumezkok gehiago zentratzen ziela adibidez, bilketa, kontserbazioa eta kontsumoan, eta gizonezkok bai itzeiten gaztainataz galdetzen ziozunen beti arbolankin lotura lehenago itezutela. Hola kuriosidade bezala. Bai, hor daude pil bat. Eta gero, bukatzeko gaztain ondoak etorkizuna dula, aldarrikatuin behar da. Esan beharra dao, askotan esaten dena gaitza dauzke, ezin da ez dakizde, gaitzan arazoa teknikoki behintzat soluzionatuta daola. Eta arazoa hundina dela gizarteak ez dula baloratzen, ez gaztaina eta ez ingurunen ditun beste hainbat elikagai eta baliabide. Gero, ziklo honen austuran ez dugu igual zuzenen esan, baina gutzako gaitza hundina abandonua izan da. Azkenen abandonuak eragindunako da arbola batzuk ohituta zeuela tratu konkretu batzuta, praktika konkretu batzuk eukitzea, moztea ez dakitzen bat urtero, dana dalakoa, eta landarek arbolak deoitu iteia, eta bestela iteia gainkargatu, erori, eta orduan abandonatuz lortu dugun gauza bakarra izan da gaitz horien ondorioa handigoa izatea, eta gehiago afektatzea. Ikusi besteik ez dago, penintsulako beste leku askotan, gaitz berdinakin eta klimatologia berdinakin eta egoera sozioekonomiko ezberdinakin, gaztain ondoan kulturak indarra handigoa daukela. Eta egia da testinguru, neurri batzuk hartu beharko liakela, edo ez, edo beste batzuk, baino bai, guk argi daukagu egia esan, bakit, iritzi guztitako jendea dago, batzuk itxarupen gehiago daukate, beste batzuk gutxigo, baino
gure iritzia, bueno, helarazi deuia. Eta, eskerrik asko, etortzeagatik denoi. Bueno, Akaitz, entzane, eskerrik asko zuei. Guzti hau, bueno, hain modu apalen azaltzeagatik egizan oso ulerko dezue. Eta, bueno, esan deuna, ez? Bat ingeniaria, beste antropologoa, baina beste atribuzio bat ere badute, diela oso gaztek diela. Eta indezuen lana da, bueno, meritu ikaragarrikoa, nik uste denak ados egongo gehala, lan oso potola indezuela, oso gaztainan, kulturan hariko zenbait adarrikutu dituzuela, nunca mejor dicho, esaten bezala, eta bueno, zorionak gure partez. Ez dakit galderaik badaon, Akaitz eta Aintzanentzako. Barkatu. Kantana. Bi galdera daude, bat hemen aurren. Leheno kontatu gabe gehatua anekdota hau datua, nahi interesante iruditzen zaiz, ni naiz Gabonakin lotzezun pertsona hoitako bat. Elkarrizketatu bat. Eta hoi mitoa da. Eta Akaitze dauka atzo irratin entzun nun, oso datu ona. Leheno esan detena, ator abestiak edo kantak, mina hundia indula, azkenen, ez da gino esaten bain, baina da, gaztainak eta gabonak erabat lotzen ditun kanta bada. Beti askotan gu pentsatu izan dugu, gu Alberto Santanakin izketan hitzeitea joan ginen adibidez, beti lotu izan dugu kanta hori, kanta herrikoia bezala, beti dani kantatu duan gauz bat, ez dauke inok induna da, garai bateko kanta bat, ikustean ez, Bizkaitar batek Jesus Guridik idatzizun kanta, 1900 eta 16 oso okerrez balin banao. Eta arrazoi handi batzungatik. Eta arrazoietako bazan, eta Alberto Santanak beak azpimarratzezun, gaztainan kultura erabat gainberan zion momentu bazala, eta orduan, zeingo du gaztaina berreskuratzeko, eta euskal nazionalidadean barrunen sartzeko, eta euskal folklorean barrunen sartzeko, gabonak eta gaztaina lotuko jau. Tradizionalki lotura hori ez danen existituz, azkenen gaztainak gabonetan jate zien, baina ez gabona zielako. Beste iketziolako afaltzeko. Baina gero horre baita eragin handia dauka, 1916, euskal nazionalismoaren garai potente bat izan zen, orduan badaude arrazoi oso potenteko. Lehenengo euskal kanta oitako bat izango zen gabonetako bat. Nik uste, ez dakit, igual norbaitek kontrakoa esango ditu baina, hoxe. Eskerrik asko kruzperengatik, agaitz politi izan du da. Gustatu zaitez, ze komentario egin duzuen gaztainundua eta lurran jabetzakin komunala hori guzia. Eta gero akauerako komentario hori ez, pilak jartzeko, bitu Nafarroa nola egiten duten, Araba eta Bizkaiak pilak jartzen dituzten. Nafarroan, mendien edo basoen lurran propietatea, 170 komunala da, 130 pribatua, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan alderantziz. Orduan, igual, pilak jartze hori, lehenbiziko neurria izan beharko lizatzeke, igual, lur horiek espropiatzea. Gaur egun gure gizartean kritika handia dago propietario txikiei etxe bizitzen aldetik, ez? Propietario txikiak, badute etxe bizitza bat, uzten zaie, igual inbarko zen, hausnarketa iguala, ez etxe bizitza eskubidengatik, baizik eta biodibertsidengatik, naturangatik, zenbat persona bat dituzten hor, mendietan, horiek ere ez dakitizkiten lurrak, ez direnak udaletxeenak, baizik eta dire, persona pribatuenak, ez dire, ez da urbildu ere, eta ez dute, ez dakit ez da zer duten. Eta bertan ezin deskurik sartu, eta lurra erosi nahi baldin bazaio, udaletxeak kristona ordaindu behar dute. Orduan, pilak jartzea izango litzateke, igual, espropietzia lurroiek ez dakitena ez da zertako diren. Nire galdera zen, pentsatzen dut, hau bilatzen badut interneten, ikerketa indakoa PDF edo zerbait, ez duzu hau idatzia nunbait? Artikulu bat argitaratu zen, baina 15 orrialdekoa, eta egia esan nik uste nahiko ondo lortu genula laburtzea daun informazio guztia, baina ez lana eskuragarri ez dago indikan, gure ideia publikatzea da.
baino haingoz, ditxoinin berkoa. Gipuzkoa eta Bizkaiako aldundiak eta Arabako aldundiak edo jaurlaritzak pila jartzean aldetik esaten nun aintzanek esateit karka naizela hau esaten detenen. Baina netzako ezinbesteko gauz bat zan momentu hontan Gaztainondoan kultura itea, daolako jende bat, 80, 70 piko, 80, ia 100 dauzkena, Gaztainondo bariedaden izenak goatzen dana. Ez teu lortu guk adibidez Tolosaldean, pertsona batek esan digu, arbola hau, bariedade hau da, pertsona batek, baina beste guztik aipatu dizkigute, behaien etxetan ze gaztain bariedade zeuden. Orduan, netzako arrazoi garrantzitsu bat lan hau goain iteko eta ez hemendik 20 urtea, zan pertsona horiek 20 urteetan ez diela egongo. Eta artxiboko lanai eta lan dokumentalai ez dioa inbesteko garrantzi eman, iruditzen zaigulako hemendik 20 urtez leku berdinen ongoa su hartzez bali badute behintzat. Orduan, arrazoi nagusitako bat pertsonala, oizan. Lur jabetzankin lotuta, lanketa, bai ikusi deula, Tolosaldean, eta Gipuzkoan beste herri batzuk badaude, baina badaude isla batzuk, adibidez Lizartzan, lurren 100 Berastegi de bai. Berastegi, Ataun, badaude herrin ia 70 herri lurradia. Gu bai ikusi deula Gaztainondo azalera handiena mantentzen dan herriak, diela herri lur gehiena dituzten herriak. Ta lotura erresa da. Herri lurretan normalen, udaletxe batzukin dituzte, pinu landaketak ez diain. Eta hor lotura dago. Baina guk Gaztainondoan kultura aztertu deun bezala, zuk bota dezun proposamena ezin genuen bota, baina era bat ados. Aukera bat izan daiteke. Nere burua defendatu nahi eta nik karka ez dizut horretik deitzen. Nei ados nago, hoi guztia jaso behar dela eta oso importantea da. Baina ni etnografa izateaz gain antropologoa deba naiz eta ez dugu bakarrik, atea bidatzea oso importantea da eta gauza guztia jaso behar dira, baina de baita atzekoa gaur egun eragin hori daukan bezala, gaurkoa de kontu neuki behar da. Ze bestela hemendik 20 urtetan, oaingoa ikertu beharko dena pixkat prozesu bezala ulertu behar dugu, bai. Mila esker, eman dezuten agerraldiagatik. Nik bi gauza nahi nizkizuek esan. Eta gauza bada oso interesgarria iruditu zait nola lotu dezuten arbola Europako beste lurraldeekin. Eta gero mugatzen gara Pirinioetatik bera, eta punto. Eta iruditzen zait kontuan hartu behar dela. Begira igaz gertatu zitzaidan ere izatik. Donostin ez da hain erresa gaztainak topatzea. Baina beti da nik. Nik gogoratzen ditut orain, nun zeuden gaztain saltzaileak ni txikian itzanean. Bagorosan zeuden hiru, plaza Gipuzkoan zegoen beste bat, eta gero uste zegoela beste bat, hementxe, Bretxan. Eta punto. Eta etzan, elikagai bat gure gana iristen zela. Hau zan iria hundia, etzan egin hundia den bezala, baina ez den duen lortzen. Hori da gauza bat. Orduan, zaila zan guretzako jatea, gaztaina jatea. Beraz, hemen Donostin ez dezu jasoko ezer, esate baterako. Esatik arbolak ere gure gandik oso urruti daude. Hori zan bat, bi, ikerketa horretan, igual, sartu behar dezue, zer egin duten, nola jaten duten beste Europako herriek gaztaina hori. Zatik, nik dakidan arte, nik gaztaina jaten ditun, txikian nintzanean gaztainarreak, punto, eta gero, magon glase. Eta hor, beste, ibilizate 1900 da ez dakizetatetan, baina nire izeba zaharrenetako bat, 1906koa zan. Eta harrek zeukan kuriosidadea esan zeba, bera, nik hau pasatzen izan Kaslaren aurretik, Kasla zegoen Garibai kalean, eta Kaslaren aurretik pasatzen izan, eta zeotezan marron glaze hori esaten zian. Eta, bere lehenbiziko soldatakin erosi zuen. Eta hori baizala Gabonarekin lotutako zerbait. Eta horrela ezagutu dut nik ere bai etxian, Gabonetako loturarekin. Baina ez hemen egiten zalako. Erosten zalako beste aldian, ekartzen zalako Italiatik beste aldera, eta ja azkenean, igaz, erosin ditun gaztaina batzuk, eta kolan nengola ordaintzeko, behiratu nun, eta esan, jote, Greziako gaztaina. Eta komentatu nion, kobratu jartzen ari, baina hau, nola, eta posible
Erantzun ona. Gelditu nintzen harrituta. Hartuak nituen, eta pagatu nituen, da ere nituen. Iruditu zitzaidan, eta hor ere jango dituzte nolabait. Ez hemen bezala herria bakarrik edo egosiak eta kitxo. Horrez daukazu beste irtenbiderik. Bai, erabat ados. Gu, gure lanen informazio gehiagi dago eta oso zaila da ordu beten sintetizatzea hori, baina marron glasen kontuk eta frantziko gauza batzuk sartze ditu. Egia da gerora, ikerketain osten informazio gehiago ikertu dugu eta gehiago ikusi frantzin arde txingurun eta baita kultura handia daola gaztainakin da gaztaina ondokin, eta Italian eta badoela, zuk esan duzuna, Grezian, Turkian de baita gaztaina ondo pila dago. Bai, hor da... Hor, azpimarratzeko bi gauz ikusten ditut. Oso politia da esan duzuna, beste lekutan nola jaten duten aztertzea. Hau ez dakit oso ondo, zenbateaino dan tradizionala leku horietan olako, egia da bai frantzesak eta aspaldidanik produzitu dituztela marron glase, antzeko gauzak, bai ikusi deuna hemen, garai baten beste era batzuk bazeudela gaztaina jateko. Pote asturiano deitzen zaio adibidez. Ezin izan deu frogatu, baina badaude errezeta batzuk pasadizkigutenak. Gaur egun pote asturianokon gaztaina oso ezaguna da, guain modan jartzen dana, eta madrileño guztik asturiasea jauten dien momentu honetan hori jatea. Euskal Herrin ikusten denez olako antzeko gauz bat debazeon. Galizin oso ezagunak eta tradizionalak izan die beti sekeiro moduko batzuk azkenen diela hemengo bordan berdinak azpin sua inda, lehortzeko gaztainak eta urte guztin gero irina eta olako elementu gokitzeko, eta ziurrenik guk uste deu, uste simple bada, Euskal Herrin de olako zerbait eman gozala. Baina ezin da ziurtatu eta esan deuna, gure aitonamona iritsi zitzaien kultura degradatuaren ondorioz kontsumoa oso mugatua izan da biera hoita bakarrik. Zer gehitzeko gehiagia esan. Baina oso interesgarri izango zen bai, osea, nik argita garbi haukat beste herrialde batzutan baita izugarrizko jakintza egongo gala, eta errezeta pilo bat, seguraski kultura materialai behira de baita egongo gala mila tresna de baita hemen ez daudenak. Justa horreko, mira, oain de berriz Asturias eta Galizikin, beak azkenen Galizin ikasi zuen igual horratik de lotura gehi horrekin izan deu, baina komentatzen genuen, Asturiasen gantxo bat bezala erabiltze zala, eta... Hemen agatzea arbolan gaine eiotzezan Asturiasen dao kakots bat, gantxo bat bezala, adarra lurrea, jeisteko eta gero agatzeko. Kultural materiala oso aberatsa da zentzu hortan, eta gero gaztainak bestera batzuta jateko ari horri tiraka argi dago gaur egun gaztainak etorkizuna izango badu, ezin dala plazatan erreta jaten jarraitu bakarrik. Karo, guko iden lanen, eta justo ez da asko agertu gaurko itzalin, ze eskedetzun ematen, baina asko landu duen zerbait da, gaztaina fruta ezela ze folklorizatuta da hon, osea, folklore hutsa da gaur egun. Nola konsumitze deun, noiz konsumitze deun, elikagai estazional bada, erabat. Estazionala eta anekdotikoa. Eta anekdotikoa, esan nahi, zuk normalen, gutxi batzuk egongo geha, baina de baita modu askoz mugatu baten gaztainak etxen jate duna, baina orokorren jendeak, gaztaina saltzaien bat aurkitzaren badu Donostitik horrero ditu, edo gau beltz baten banatzituelako, edo Euskararen egunen de baita batzutan banatzitu, olako ospakizunetan, koinziditzeuenetan, jatean zerbait da. Hortaz aratago, ez bali maukazun norbait ingurun, edo itura danalakoa, oso zaila dela esango nuke jendea ezagutzea jaten duna gaztaina. Ez dakitzeo zer erantzun deun, ez? O aportatu deun. Beste galderarik? Ez? Hemen txutziko dugu orduan. Eskerrik asko ikusleei, parte hartzagatik baina ere. Eskerrik asko zuei bikote eta zorionak, erakusten duzuen pasiogatik, ez? Lan honen bueltan. Eta, bihar azkeneko hitzaldia izango dugu, jardunaldien azkeneko hitzaldia. Eugenio Monesma zinema egile etnografikoaren eskutik izango da, eta berak, Eugenio Monesma, 4 décadas documentando tradiciones y costumbres hitzaldia eskainiko digu, beraz, gonbidatuta zaudete guztiok. Eskerrik asko eta bihar arte.